Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Anai etxen da ezpintun Bukatu niz oan joaitera Ene opilaren egitera Pariserat banua zen Oi ama eskualerri goxua Zutandik urruntri Gaurkoan ere Donezte bera hurbildu gara. Hemen txegurekin Koteto ezkurra dugu. Zer moduz, Koteto? Kaixo songi, egunon. Lehenik eta behin, aurkeztu ezazu zure burua. Bueno, Koteto ezkurra naiz, Doneztekoa, remontista, hemengo gazte bat, remonteren hasi zena, bizitzasoan hortan indut, eta bueno, ni karre bat nahiko luzea indut, eta batez ere ez zautzen haute remontari esker, ez? Nun sortua? Hemen, plaza hontan sortu nintzen, ez? Ni gaztetik beti kalean ibiltzen nintzen, hola bizi ginen, eta hemen Donezteben edo Malarrikan osoan, bu beti txikitatik hartzen dugu laxo bat, beti hemen plazan ibiltzen da laxo batekin, hori badugu odolan sartuta, eta hortik hasi ginen, ez? Nik uste dut nahiko antzeko dela, eta trampolina oso egokia dela remontan aitzeko, ez? Eta gero, pixko mundu hortan sartu nintzen, eta hemen pasatu gara bizitza erdibino do askoz gehiago, ez? Eta nungo egiten duzu zure burua? Bueno, hemen ez, ni oso herritarra naiz, Doneztebe daukat sartuta barruraino, eta beti asko gustatu zait, ez, hemengo giroa, herriko giroa, jenden giroa, eta oso komo sentitzen naiz hemen, eta hemen herrian batez ere egin du nire burua, ez. Gogora ekarri ditzagun zure hasierak, zure haurtzaroko garaiko lehen momentu horiek, ez? Nola oroitzen dituzu? Bueno, ni gaztetik beti oroitzen naiz, ez? Beti kalean ibiltzen girela, giro bat oso herritar giroa, ez? Beti gazte guzti kanpun, gu ez ginen ibiltzen etxen barren, ez? Telebista ikusten, makinakin orduan ez ziren bat ere, ez? Turun beti gu bizi izan dugu beti kalean, ez? Eta batez ere hemen plazan, gu hemen ginen beti dena konzentratuk, eta bizitza oso politia, ez? Oso atsegina, oso didaktikoa, eta batez ere beti, ez dakit, ongi pasatzeko gauzak beti asmatzen, ez? Beti biltzen ginen mendin, beti biltzen txozak egiten, beti ginen, eta ni badut oroimen bat nire lehenengo etapa oso politia, ez? Baduzolako anekdotaren bat? Bueno, badira unitz, ez? Badira unitz, baina, hain ez naiz gogoratzen bat, baina ni gogoratzen naiz asko bizi ginela kanpun. Eta orain ikusten dituzu gauza batzuk egiten dutela gaztek, eta horitu egiten zara, ez? Txabolak, beti ginen txabolak egiten, beti ginen herrian, arrantzan, beti inventuk egiten, ez? Baina, hola anekdotaren bat, hola... Eta bihurria zinen edo txintxoa? Bai, bihurria nintzen, oso mugitua, ez? Beti, ni gainera jaio nintzen taberna baten, eta horrekin baten zu plus hori, ez? Beti zaude jenden arten, jende helduen arten, beti da gauza bat oso berexia, ez? Zaude etxe baten normala, eta beti nintzen jende askokin, eta horregatik, beti izan du naiz oso salserua. Beraz, esan daiteke bihurria zinela, hortan ibi zinelako, taberna horretan diozu? Bai, horrek egiten du, ez? Beti ibiltzen zara jende helduakin, beti deno zirikatzen, beti, haitzen duzu gauza unitz, eta
Eta, bueno, badut beti anedota bat, ez? Hemen orain dela 2 urte egin zuten erakustaldi bat festetako argazkiak eta beti peinak eta txarangak eta pankartak eta kasi argazki gehienetan ni atetzen nintzen, ez? Eskina baten eta beti erraten jo, eski eres un salsero, bai, eta beti txikitatik beti ibiltzen nintzen, ez? Eta beti bizi izan du kale asko eta segitzen dutola. Haurtzaroaz hitz egin dugu, baina gaztaroari ere ekingo diogu. Nola horitzen duzu zure gaztaroko etapa hori? Bueno, nahiko berdina ez, baina bueno, ja hasten zara pixkot haunditzen eta sistema berdina segitzen ginen, baina bueno, ja hasten gara beste gauza batzuk atetzen zara estudiatzera kanpora, ezagutzen du jende asko, eta ni gero oso goiz hasi nintzen remonten munduan, ez? Ja 14 bat urtekin, bueno, 12 urtekin atxak erosi zidan zesta bat, baina gero utzi nun, aspertzen nintzelako bera bakarrik gaitzez, ez? Eta gero ja hasi nintzen pixkot hor Elizondon probatzen, pasak nina mundu hontan sartu nintzen segidun. Eta orduan ere bizitza beti izan du da markatua remontarekin, ez? Eta orduan, bueno, ni izan duen beste etapa bat nahiko berezia, ez besteik bezala. Ni hasi nintzen ja profesionalen munduan, ez nintzen ibiltzen beste gazte bezala, bueno, hasten zara pixkot hortara begiratzen, zaintzen, ezin duzu atera betero bezala, bueno, bizi izan dut etapa bat oso politxa, ez? Eta ikasketak nun egin zerituen edo zeintzuk izan ziren? Bueno, ni ikasi nuen Elizondon, administratibo. Eta beti erraten du administratibo egin nula, baina 5. mailan hor gelitu nintzen batxut hor batzuk kolgatuk. Eta beti nola dedikatzen nintzen remontera, eta ongi ibiltzen nintzen tala, hasten zara pixko bat zertzen, eta azkenean ez nuen bukatu, baina kasi bukatu nuen. Beraz, bokazioz edo ala beharrez? Bueno, gustatu egiten zitzaidan, ez? Gustora joaten nintzen, ikasketako egitera. Lasek gero sartu nintzen mundu honetan remonten eta oso gustoa neukan, oso gustokoa. Eta ja, hasi nintzen koajatzen, ez? Eta ja pitxo goitzen, ja sartu nintzen ja osoz ja remonten munduan. Eta, ja hortara dedikatu nintzen. Hainbat gauz utzi baztertutak utzi behar izan dituzu erremonteari dagokionez? Ez du utzi, badire gauza batzuk guztien duzula, utzi behar zulako, ez? Porque, azkenean profesioak eskatzen dizu. Nik ez dut pesatzen gauza asko gali dut dela, ez? Gero, izan dut denbora denetako, baitu bere gauza honak, bere gauzak ezain honak, nik uste dut badire puskaz gehiago gauza honak, ez? Eta izan zara errebeldea gaztetan? Bai, rebelde izan naiz, eta beti oso salserua, ez? Batez ere, beti kale biltzen nintzen, salsa guztietan sartuta, rebelde izan naiz. Eta juergista? Juergista naiz. Lo que pasa que azkenean nire etapa hortan ja ni goiko mailara goitu nintzen oso gaztea, eta ez nintzen ibiltzen soera. Gero pixko urte batzukin kunplitutak, gero ja bihurtu nintzen nahiko juergista, ez? Eta gaur egun aita zara? Konte guztu hortaz pixka bat baita ere? Bai, 3 seme-alaba ditut, eta hori beste etapa da, ez? Lehenengo neska izan duen ditut orain dela 17 urte, orain baitu beste bat 10 urtekoa eta beste bat 7 urtekoa. Eta beste bat familia beste bat bezalako ibiltzen naiz, ez? 3 seme-alaba, horrek lan nahi bat dizu, beste konpromiso eskatzen dizu, oso gusto nago, nire Andrekin, nire seme-alabekin, eta lamaten du bizitza oso normala eta oso polita. Familia eta lana nola uztartu izan dituzu? Oso ongi, porque nire azkenan nire lanak denbora ematen zidan, ez? Banitu nire gauzak, nire entrenamentu, nire konpromiso, nire gauzak, baina gu hemen nola bitzen ginen, hemen Iruñen eta Erlanin arten, gu baginun denbora denetako, denbora unitz. Torrun, denbora gehiago ematen dizu pixkot familiari dedikatzeko denbora gehiago, ez? Eta zure seme-alabek jarraitzen dute zure bilbidea esaterako ibiltzen dira laxoan edo erremontean? Bai, aurten hasi dire laxoan, ez? Hemen gazte guztik ibiltzen dire udan laxoakin, aurten hasi dire pixkot ibiltzen laxoan, egiten dute desafio batzu beraien arten. Gusta dute, bate bestia baino gehiago, ez? Baina, azkenean nik ez dio presionatzen. Nire hola gustatzen zait, itia
izan behar badire pelotarik edo futbolarik edo, baina oso pixkotola autodidakta bezala, ez? Ni zait gustatzen nola eskolak eta presionatuk eta behartutak eramatea. Bueno, beraiek ibiltzen dire kalin, oso gazteak dire, eta atetzen balin badire, pues ongi. Ni beraiekin ibiltzen naiz frontonin, denetan, ez? Bueno, beraiek ikusiko dute, bate errandu dena gustua dauka erremontea, pilotan mundua, bueno, atea behar balin bada, pues ateko da, ez? Eta laxoa aipatu dugula, ze garrantzia du Malerrekan edo Baztanen? Bueno, laxoa hemen dago oso sartuta, ez? Hemen Malerrekan eta Baztanen, eta, bueno, gu badugu sartuta odoleraino, ez? Ni adibidez, azkeneko 2 urtetan nahitu naiz hemengo txapelketan, lagun batzu, ja nahiko... Txapelketak daude eta guzti. Bai, txapelketak, eta gainera hemen dago segitzen da desente, ez? Eta nik erraten dut, etorren naizela hiltzera, ez? Izokina bezala, ez? Hiltzea al origen, ez? Eta hemen dauka importantzia unitz, ez? Porque gazte guzti daude bolkatu da horrekin, eta adibidez, remonterako, da arrobi bat, baino izan du da arrobi bat, baino ikaragarria, ez? Gazte guztik ibiltzen laxoan, movimiento mekanikoa da oso antzekoa, gero ikusten duzu goiko mailan gaudela batzuk, eta hemen sortu da giro bat, laxoaren inguruan oso polita baita laxoarentzat eta baita erremontarentzat. Hemen bizitzen da laxoaren munduan oso sakon. Beraz, garrantzitsua laxoan hemen, baina baita ere galdetu nahi nizun, eskolaren bat, erremonte eskola edo laxoa jokatzeko lekuren bat dagoen. Mendonez eben. Bai, hemen badago laxoaren eskola, ez dago eskola. Eskola hemen da autodidakta, ez? Hemen mutikoak ibiltzen dire plazan, haitzen dire, gero badire heldu batzuk ikusten, baina bueno, ez dago eskola bat. Hemen sortzen da eta haitzen dire mutiko pila bat, ez? Eta gero batzuk joaten dire probatzera remontea, porque gero hemen Donostian badago eskola bat remontena, ez? Hemen Nafarroan badago fundazioi bat, eta horre ditu punto batzutan eskola bat, ez? Eta bada Donostia be. Eta hemen, mutiko batzuk, hemen laxoan ibiltzen direnak, gero joaten dire hemengo eskoletara, han badago Ezkurra pilotalekuan badago eskola bat, haitzen dire astean 2 edo hola, eta mutiko asko probatzen dute, ez? Eta gero batzuk atetzen dire, Galarretako eskolara eta hola, eta badago sortua hola giro bat, horren inguruan oso polita. Eta dakidanez, baita ere bisita gidatuak egin izan dituzu Donestebetik. Konte guzu hortaz pixka bat. Bueno, hori izan zen pixko kasualidadez, ez? Gu baginen hemen enpresa bat Donesteben, 3 sozio, eta kasualidadez egun batin deitu zuten, ez dakit zeri buruz galetzen eta hola. Eta, programatu ginen bisita bat, ez, batzuei. Eta ni hor nintzen sartua eta nola nintzen pixko... Ez, horaitzen nahi zain. Etorri zen honea Arantzako hotel batera, etorri zen Kike da Costa, sukaldari famatu bat, ez? Eta egin zuten programa bat. Eta nahi zuten tipo bat nahiko ezaguna, edo hemen pixkot pilotan munduan, eta herria bizi den tipo bat pixko berezia, ez? Eta, ditu zidaten, eta nik inun bisita bat gidatua berekin. Eta orduan, norbaitek ikusi duen, eta errantzun, zergatik egituzu egiten bisita gidatuak eta oso politxak gilitu da, ez zek ezer. Eta, etorri zen Iruñetik autobus bat, egin ginen proba bat, eta jendia gelitu zen, baina oso gustora, ez? Eta hasi ginen bisita gidatuak egiten, eta nik egiten ditun. Oso ongi atetzen, etorri zen jendea unitz, egiten ginen pixkotolak bisita bat oso informala, ez? Pixkot anedota kontatzen, hemengo gauza berezinak plazanak, herriko gauzak bereziak, ez? Mino zen bisita bat oso atipika, ez? Ez zen bat ere teknikoa, baina jendea gelitzen den oso gustora. Egin ginen pila bat, laseke, gero beste motibo batzutaz utzi ginen lan hori, eta hortikan hor ja bukatu zen. Hoi ama eskualerri goxuan, zutan dikur
egun triste barua. Adios gaixo etxen dena, adios iberua. Koteto, nola sortu zen zutan erremontista izateko grina, kontzientzia edo gogoa? Ba, ni hasiera baten laxoa gustatzen zen pilo bat, ez? Eta joan nintzen, lehen erranduan bezala, hasi nintzen eratxakin erositzean zesta bat, egin zesta bat, porque bera ikusten zuen eratxa pelotera zen. Eta asko jaten zen galarretara, eta egin zian zesta bat propio. Hasi nintzen berarekin hemengo frontoian biek bakarrik ibiltzen, bera laxo batekin eta nire remontekin. Así que, bueno, ez nun kontrolatzen, beti pilota gradatan, eta aspertu nintzen. Eta gero joan nintzen Lizondora ikastera, eta han bat ziren iruritako mutiko batzuk gaitzen hango frontoian. Eta, bueno, haitu inun, eta bereekin ibiltzen nintzen eskolatan, ez? Eta, bueno, joan nintzen probatzera. Así que, bueno, seitun nituen entrenamendu batzuk, eta seitun haitxak eraman ninduen Iruñeko eskolara. Hala hasi nintzen, joan nintzen, bueno, erratera, bera nun hasi, eta baietz. Eta hasi nintzen, ez dakit, eta urte baten, errantziaten debutatzeko. Claro, nik lehitu nintzen pixkotola, bueno, nire ikusten nun oso ongi moldatzen nintzela, eta zerbait berezia ikusten nula hango maisuak, ikusten nun, ez? Pues, bueno, beti nire gainin zebilela, pixko berezia nintzela, ez? Nintzela goz. Eta orduan, urte baten, 16 urtekin, errantziaten egiteko profesionala. Hasiera baten ez nu sinesten. Claro, lehen remonte munduan zen oso ondia eta bat zegoen afizio asko eta jende asko joaten zen frontonera, eta zen pixkotola, como, jode, hau zer da, ez? Eta hasi nintzen profesionalen munduan, 16 urtekin, nire sartu nintzen kuadroan, nintzen unmeko eskor bat, gaina nahiko txikia, hilik iskurra eta nahiko pixkotola berexia nintzen, ez? Hore galdetu behar izun, fisikoki? Izan behar duzu olako karakteristikan emate izan behar da erremontista izateko pertsona? Ez, bakoitza baitu beriak, ez? Lasen nintzen, mutiko bat oso 16 urtekin, oso eskorra, oso bizkorra, eta, bueno, oso indartsua, eta hasi nintzen hola, ez? Eta ja 16 urtekin hasi nintzen profesional munduan, eta gero hasi nintzen gora eta gora eta gora, eta nire ikusten nun, jode, pues bueno, ja hasi nintzela pixko kuajatzen, ez? Eta gero, ja hasten zara ja pixko planteatzen, ikusten duzu, sartzen zara, eta ja nire burua sartu nun barruraino. Ja oso gustuan neukan, ikusten nintzen oso gustora, eta gainera nun kriston afizioa, ez? Eta ja, hasi nintzen ikusten, jode, hor ari nintzela egiten nire karrera, ez? Eta gero, ja, etorri zen beste etapa bat, ja, un batetik bestera atean nintzen txapelduna, 85ean, eta hortik aurrera, ja, bueno, ja urte batetik aurrego, ja hasi nintzen ja hor estelarretan tola, eta, bueno, orduan ja dedikatzen nintzen en cuerpo y alma, ez? Beraz, hainbat etapa bizi izan dituzu, baina zure lehenengo etapan, debut egun hori, nola horitzen duzu, nun izan zen? Hori zen Euskalen, San Fermin bezperan, 80ean. Eta niretako zen, eta gaina sortu zen, giro bat nola niratxatzen pilotaria, pixkot beti, el hijo de Jose, claro, bat zegoen nola zurrumurro bat, ez? Jode, oso ona omen dela, eta zakizet, eta sortu zen giro bat oso berezia, ez? Eta gero, nire hasi nintzen periodikotan agertzen tala, niretako zen pixkotola, zerbaitola, como hau zer den, ez? Eta ni badaki beti hasieratikan izan dudala, nabarmendu zarela. Bai, eta segimentu pixkotola oso berezia, ez? Eta baita enpresan, eta baita publikon arten, porque nintzen oso grazioso, ez? Olako umeko eskor bat, potxoko, tebiltzen dela pilotan, desparpajo handia eta hola, eta bueno, beti sentitu naiz oso maitemendua, ez? Historiako erremontista handiena bezala jotzen zaizu. Zenbat txapela irabazi izan dituzu zure ibilbidean zehar? Ba, bueno, ni beti kontatzen ditut txapelketa handik, ez? Gero jokatzen dugu torneo pilo bat, eta ni beti kontatzen ditut txapela handik
mano-mano irabazi ditut 11, beste 3 final galdu ditut, 14 final jokatu ditut, 11 irabazi. Eta gero parejetan, 5 irabazi ditut, eta 7 galdu. Baina, bueno, azkenean txapela baitut 16, handiak. Eta gero torneok eta hori dire aparte, baina, bueno, hori dira kontatzen direnak, ez? Badago txapelaren bat hola berezia dena zuretzako? Hombre, niretako berezina da mano-manoko lehenbiziko txapela, ez? Hori niretako sartu nintzen hor lehen mano-mano jokatzia, lehen gure garaian, hasi nintzen garaian, zen logorro bat, ez? Bakarrik aitzia, txapelketa hortan, bakarrik aitzen ziren 6. Baginen kuadron 50 remontista. Eta bakarrik aitzen ziren 6 txapelketa hortan. Orduan, txapelketa hortan sartzia jazen exito bat. Ni sartu nintzen lehenbiziko urtean, haitu nintzen prebiatan sartu nintzen txapelketa hortan, eta irabazi nun dekai, ez? Eta, karo, orduan ja, bihurtu zen gauza bat, nila udaberri hortan ja netorren pixkot, parejatan dela pixkot bentajak hausten, eta lehenengo izarrak pixko baztertzen, eta gero sortu zen giro bat, jode, hemen nor heldu den, ez? Eta gero sartu nintzen mano-manon, irabazi nun mano-mano, eta gero, orduan ja, hasi zen, ondena, ez dakit, zandu izin zen, ez? Dena, hau izan du zen flash bat, ez? Berez, garai batean erremonteaz bizitzerik bazegoen, baina zure kasuan beti bizi izan zara erremonteaz edo beste lanaren batekin konpaginatu izan duzu? Ez, gauza asko egin ditu, baina ni erremontez bizi izan du naiz. Osea, ni beti hortara dedikatu naiz, suerte izan dugu, harrapatu ditugula urte honenak, oso onak, eta bueno, eta nire kaso, hor beti goi-goian egon du naiz, eta niri, suerte hori izan dut, ez? Bizi dudala nire bizitza osoa horren ingurun, eta eskertzekoa da, ez? Baina gauza zailago daude, baina nire suerte hori izan dut. Suerte hori izan duzu, gainera hemen familiarekin baita ere bizi izan zara, familiaren garrantzia, ez? Eta lagunak ere. Beti zure ondoan egon dira zure ibilbide guztian zehar? Bai, hasiera baten nire familia, beti nire ingurun. Claro, ni hasi nintzen remonten profesionala ez nuen ez da karnetarik. Osea, beti nire arrebakin, nire anaiakin, lagun baten bila joateko frontonera, ni ez nuen karnetarik, egon nintzen urte eta piko karnetarik gabe. Eta orduan laguntza behar nuen, eta gero beti ni suerte bat izan dut, ez? Claro, kirolari bat, hasten da pixko famatzen, eta ez baduzu eusten pixka bat, joaten alda, eta ni etxetikan izan dut bideo hori oso markatua, ez? Beti gainean ziren, nire kabuz ibiltzen nintzen, milo batzutan okertzen nintzelikan pixka bat, seitun banun bultzakada bat barruraino, ez? Eta hori eskertzeko bat, gero konturatzen zara, eta nire etxetikan lagundu diate pilo bat, eta gero laguna baita, ez? Ni beti erraten dut, 28 urte hauetan, ibiltzen izela remontin, sentitu naizela oso maitatua, ez? Eta horrek azkenean, nabaritzen da, lagunak, baitu laguna unitz, hemengo lagunak, kuadrilla, hemengo jendea, beti sentitu naiz oso maitatua, eta horrek azkenean, joatea frontonera hitzera eta jendea zure atzetik antala, horrek ematen dizut poza bat ikaragarria. Eta gainera, zure omenez, 2015ean, ezkurra pilotarekoa, ez, egin zuten edo izena jarri zioten. Nola bizi izan zenuen zuk momentu hori? Zuretzako zer suposatu izan du? Lehenbiziko gauza, sorpresa bat izan duzen, porque nire ez nekin jauserez. Azkenean ematen nuen el tonto la pelikula, ez? Mino, niretako, ni badakit, 25 urte eitea profesional bezala remontean dela gauzaia berezi bat, ez? Eta, intziaten baita frontonin, omenaldi batzuk, eta gero hemen herrikoa izan duzen pixko berezia, ez? Porque nik ikusten nuen, udaletxea, lagun guztit, dena eman zutela, ez? Prestatu zuten egun bat oso polita, eta gero joan ginen frontonera, eta batean, itzali ziren nagarri guztik, eta ni ikusten nunan bazeola plastiko bat, ez? Baina igual pesatzen nuen, hor bota bar zutela reportaje bat, zerbait ere. Eta batean kendu zuten, eta jartzea zure herrian, zure izena, frontonari, azkenean oso politia izan du da, barruraino sartu dizaidan, ez? Eta batez ere, ikusten herria, zurekin dagoela, ez? Eta
bueno, ematen dizula daukan guztia. Eta netako izan duzen oso berezia. Noiz gustatuko litzaizuke etapa berri bat edo hastea erremontetik at? Bueno, pues aurten erabaki dut. Nintzen pixkotola beti nire buruan bueltak ematen eta aurten erabaki nun. Nire buruak eskatu zidan, nahikoa zela, gustua ibiltzen naiz, oainekan goi mailan nago, bino batez ere eskatu zidalako, ez nintzen pesatzen, kalkulatzen, egun batin pesatu nun beha. Utzi behar dut, porque gustora nago, oain zititzu naiz, eta gainera ni beti erran dut, ez nula onartuko ni egotea, ni pesatzen nun lekuan egon behar nintzen, egotia, ez? Claro. Ez da osoikoa, ez? Adin batekin jarraitzen jolastea, zure kasuan, adibidez? Oso arraroa da, 45 urtekin eta olako maila ematea eta hor egotea, igual kanpotikan zaila ikusten da, nola utzi behar duzu orain, baina eske ni hola nahi dut zi, porque nik ez nun onartuko, ez? Eta gero penaz geratuko nintzen bizitza osoan, ez? Olako karrera brillante bat egitea, eta azkenan gelditu pixkotola zapore horrekin, ez? Bueno, ajeitxin da, ez, ni baino baten naiz, porque buruak eskatu dit. Eta nago oso konten, porque, bueno, nahikoa da eta gustora geldituko naiz. Eta fisikoki nola aurkitzen zara? Ikusi izan duzu zure bizitzan zehar baita aldaketak? Bai. Ni lehen nintzen oso esplosibo, lehen nintzen oso azkarra, gero batzu beste etapa bat, ez ara hain azkarra, baina suplitzen duzu hori horreki beste gauza batzukin, ez? Burua, zure egoera pixko lasaiago, mas kalkulador, eta holako gauzak, ez? Eta oraingo etapan nago oso ongi fisikamente, rekuperatzeak hortzatzen pilo bat. Eta horrengo eguna hitzen naiz partidu baten, gainera oso kaskarro naiz, ni atetzen nahi frontonera dena ematera. Eta, karo, pasatzen ditu bi egun, minak, orkatilak, ez du olako sekuelan bat ola nabarmena, ez? Bino, adibidez, lagun baten haitu nintzen partidu bat oso gogorra, eta atzo nintzen etxo polbo, eta gaur nago, bainikan artikulazioak, ez nabaitzen da, ez? Eta erraten duzu, azkenean jautzi nituen txapelketak eta dena, eta erraten duzu, zein behar dut hemen ja. Partidu segola segitu, nik ez dula merezi, ez? Eta gainela oso ongi sentituko naizen buruakin, eta nire fisikoa baita eskertuko du, ez? Eta fisikoki hitz egiten ari garela, lesioren bat izan alduzu hola garrantzitsua? Ni horta suerte izan du naiz, izan dut, oso. Porque nik ez dut sekulan izan lesioi bat 2 hilabeteko baino lezegoa. Beti izan dut, txarraditas, rotura de fibras, holako gauzak, ez? Bino batzuk izaten dute sorte txarra, ez? Ligamentok edo lesio luzea bat, urte batekoa, horrek erretzen dizu, ez? Bino nik, hortan baita hori behar da, ez? Ni fisikoaletikan izan du naiz privilegieto bat, badut gorputz bat oso esplosiboa, oso gorra, oso propensua, ez lesionatzeko, baina ez naiz lesionatu, zaindu naiz. Eta suerte izan dut ez izatea olako lesioen luze bat, ez? Oain badakit fortzatzen balin badu sobera, gorputza gastatua dago hortako, ez? Eta beti rotura txiki bat eta zerbait, orain nola badakidan, kontrolatzen dut bastante, ez? Eta zer suposatzen du zure bizitzan erremonteak? Ze alde onak eta ez hain onak ditu? Gehienak onak, oso onak. Netako remontea izan da nire bizitza. Ni nire bizitza osoa, lehenbiziko etapak izan ezik, ni dena bizi dut remonten ingurun. Nire lagun honenak remonten daude. Baita herrin, baina, karo, eske, ni batxut 45 urte. Eta egon du naiz, 28 urte frontoian sartuta. Bino era bat, porque lehen haitzen ginen, hilabetean, 12 partido, 13 partido, entrenamentuk, egun osoa, hor sartuta, ez? Bino, ni remonteak eman dit dena, eta ni bizi naiz remonten ingurun. Lagunak, publikoa, segidorek, enpresak, enpresariok, eta gara nola egon nahi zen pixko dorgoi mailan, beti nintzen sarau guztietan, ez?
Eta ni hortara dedikatu naiz, eta ni remonteakin biok izan du gara, hechos el uno para el otro, ez? Eta niretako gauza txarrak, bueno, badire momento txorraditas, ez? Batez ere oso pasajeroak. Niretako gehiena izan du da ona. Beraz, egindako ibilbidearen barruko balorazio bat eskatuko dizu, ze sentsazioak loratzen zaizkizu? Sentsazio oso ona, oso pozgarria, oso ez dakit nola erran, ez? Beti izan du da oso pletorikoa, ez? Eta sentitzeko, ez dakit nola erran, osea, realizado bezala, ez? Ni uste dut gehiago ez dagoela eskatzerik, izan dut txapelak, momentu honak, gauzak oso bereziak, momentu ikusgarriak, momentu txarrak ere bai, baina errandu dana, ez? Txarrak pasatzen dira segidun, porque azken dire ratxa batzuk galtzen, edo lesioak, claro, baina lesioi bat izaten balin baduzu oso luzea eta oso gogorra, azkenan horren markatzen dizu, baina nik ez dut izan. Eta horren nire balorazioa dela, izan du dela bide karrera bat, osea, erabat osua, ez? Osea, oso pletorikoa. Eta etorkizunera begira, epe labur eta luze batean ere nola ikusten duzu zure burua? Bueno, nire burua hemen herrian ikusten dut, nire gauzak egiten, oso salsero naiz, beti bilik naiz nire negozio txikitan eta hola nire gauzak egiten, oain nago beste gauza baten sartuta oso gustuko daukadala, beti jendeakin ibiltzen naizelakoz. Baina, bueno, ni nire bizitza oso politia ikusten dut eta ez dakit, etorkizuna nik uste dut politia dela. Gizartearekin konprometituak izan bar gara, Koteto? Bai, konprometituta gai, baina puskat gehiago. Natura zaintzen dugu? Ez behar den hainbeste, ez? Nik uste gehiago zaindu beharko ginen, baina gado sartuta rollo baten, ez dugula bat zaintzen. Bidaiatzea gustuko duzu? Oso. Nora joango zinak edo lekuren bat gustuko duzuna? Bueno, ebilidaz leku askotan, eta orain ez duko leku bat fijo, ez? Baina asko gustatzen zait. Ameriketatik, Txina arte, egon du naiz leku askotan, baina bueno, orain gelitzen zait puskaz gehiago, ez? Eta egun bateko ateraldietan, mendia, ala hondartza? Bitatik, baina normalen mendira biltzen naiz. Herria edo hiria? Herria, dudik gabe. Herri handia edo herri txikia? Herri txikia. Sukaldari trebea zara? Bai oso. Zer gustatzen zaizu sukaldatzea? Ni parrillan ibiltzen naiz oso ongi, baina asko gustatzen zait antolatzea nire lagunen artean edo familien artean bazkariak, ez? Ni naiz kuadrillako sukaldaria, baina gustua dudalako, ez? Oso sibarita naiz. Irakurtzeko liburu bat? Ez du sobera irakurtzen, baina irakurri nuen azkeneko libura irakurri nuen No soy mi hija, oso polita. Filme bat? Oain ez du sobera ikusten, baina badut anekdota bezala, nire gaztetan ikusi nuen pelikula bat 14 edo 15 bat aldiz, Pretty Woman. Oain ikusten dut pelikula, baina bueno, hori anekdota bezala, ez? Abesti bat? Hoi ama Euskal Herria Benito Lertxundirena. Zergatik duzu gustoko abesti hori? Gustatzen zait doinua eta iruditzen zait oso profundoa, ez? Oso sakona. Eta gainera, badut oroimen bat, galarretan nintzen omenaldi bat, eta patzu zuten hori dena iruna eta abesti horrekin. Eta beti ailegatzen zait barruraino, ez? Kirol bat? Pilota. Kirolari bat? Rafa Nadal. Mitozalea zara? Ez. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai. Ni gustu ibiltzen naiz hemen nire herrin eta nire herria bizitza ematen dit. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat?
Bai, beste, baina nire leku bat ola zorua bihurtzen da Getaria. Zergatik? Txikitatik badut oroimen batzuk, nire jakin deramakin joaten nintzela asko zaintzat joatea bazkaltzera eta niretako leku hori izan dut da beti privilegiatua eta oinikan segitzen naiz joaten eta ailegatzen naizelikan beti etortzen zaizkit oroimen horiek, ez? Lasai, eta ongi egoteko egoera bat. Lagunen eta familien arten. Ze papera du euskerak zure egunerokotasunean? Ni euskera 20 urtekin ikasi nun. Hasi nintzen frontonin, ez nekin euskera, etortzen zaien den jendea solastera, eta ni beti eskapo bezala ibiltzen nintzen, ez? Egun batin hartu nun, eta joan nintzen azka euskera ikastera, nahi eta nahi ez. Egun nintzen 8 hilabete, barnetik baten sartua, eta azkeran lortu nun ezautzea. Eta beste gauza bat oso pozik sentitzen naizela, ez? Eta guain, beste libertate bat ematen dit, ez? Jendeekin egoteko eta gustora sentitzen naiz horrekin. Ze pausu uste dituzu egin beharko edo bete beharko genituzkela euskararen normalizaziorantz? Nik uste dut euskara normalizatzeko politika alde batera utzi behar zela. Harremanak lantzeko moduak, Oteto? Hirietan, herrietan, jendartean. Uste duzu egokiak direla? Nik uste dut azkenean oso azkar bizi garela eta harremanak lortzeko eta indartzeko denbora behar dela, lasaitasun pixko gehiago eta nik uste dut izan behar garela pixko ez egoista ezagin nola arran, ez? Baina nik uste dut bakoitza bere mundua sartzen dela eta ez duela sobera bidatzen bestaldera, ez? Zoriontsu izateko errezeta bat. Konformista izatea. Oteto Ezkurra, 3 hitzetan. Jende ona, mutiko lasaia eta lagun sakona. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.